es proteger lo nuestro y mantener puestos de trabajo. De nosotros depende que Trapagaran funcione. Hurbila eta segurua da. Lasai eta presarik gabe bizitzea da. Trapagaran zaindu. Gurei laguntzea da eta gure seme-alaben etorkizunaz arduratzea da. Es crear, Es vivir. es apostar por la economía de nuestro pueblo. Trapagaran bizitz beterik egotea eta gozatzeko herria izatea da. Lagunekin ondo pasatzeko eta partekatzeko. Cuidar de Trapagaran es seguro y limpio porque es cercano. Ekonomia zirkularrari laguntzea da. Aberastasuna sortuz gure herrian. Gurea bultzatuz. Zerbitzu publikoei eustea da. Es tocar, es sentir, es probar, es confianza, porque nos conocemos y saben lo que nos gusta. Garbi kontsumitzea da. Freskoa eta ubileko produktua da. 0 kilometrokoa. Trapagaran zaindu, erosoa eta irisgarria da. Modan dago eta gustatzen zait. Consume local y cuida de Trapagaran. Que Trapagaran funcione está en nuestras manos. Trapagaranek aurrera egitea guztion ardura da. Erosi gertukoa eta Trapagaran zaindu. Es ser responsable con el medio ambiente, con un Trapagaran más limpio y sostenible. Es pasear y dar vida a nuestras calles.